Kaixo zinemazale guztioi, 67. Donostiako zinemaldiak aurrera jarraitzen du. Eta hementxe gaituzue sei edabide elkarlanean Zurriolako butaka saioa eginez. Berria, Kanal Dude, 11 Telebista, Gaztezulo, Irutsuloko Hitza eta zinea.eus ataria. Gaurko gonbidatu nagusiak bi izanen dira. Batetik Izaskun Arandia ekoizlea izanen dugu gurekin. Eta bestetik Gaizka Ugarte aktorea. Baina izanen ditugu bestelako gonbidatu eta edukiak ere. Az dadila, zinema maratoia. Elkarrizketekin hasi aurretik, irudi batzuk erakutsiko dizkizuegu. Atzo Euskal Zinemaren gala ospatu zen, eta bertan alfombra gorrian jasotako irudiak erakutsiko dizkizuegu. Agurretxe beste filma estrenatu zen, eta Txepe Larari zinemira saria eman zioten. Txepek esandakoen inguruan, arituko gara, saio bukaerako solasaldian. Baina bestalde, ikus ditzagun, galaren kanpoaldean jasotako irudi horiek. Aurreratu dizu egun bezala, Izaskun Arandia daukagu gurekin, ekoizlea eta Tinko Euskara Elkarteko komunikazio arduraduna. Izaskun, zer moduz? Kaixo. Landa lan zabiltza eza, bai, zinemaldian. Bai, bai. Horrek esan nahi du, saltxera xamarra zarela eta mila proiektutan zabiltzala. Bastante, bai, bai, bai. Bueno, muga deitzen da pausoa dokumentala, zinemira sailean emango dute, edo eman dute, baina, proiektzioiek nola joan dira? Ba oso ondo, bi emanaldi izan ditugu, bai. Ze filma berez lehen urtean estrenatu genuen, Gijoneko zinemaldian, eta orduan, ba, bueno, bi emanaldi izan ditugu, eta bi emanaldiak beteta, aretoak beteta, eta jendearen erreakzio oso polita izan da, eta bai, oso gustora, oso polita atera da prozesu guztia, eta oso pozik gaude. Hori, hemen zinemaldian egindako proiektzio hoietan. Bai. Elvira Zipitriaren inguruko dokumentala dugu hau. Esan duzu Gijonen aurkeztu zenutela, jai bilbide bat egina du, ze balantze egin dezakegu orduan? Ba, esan dizuten bezala oso ibilbide politia izan du, oso pelikula txikia da, aurrekontu oso bajuarekin egin gendun, baina, bueno, nik uste horre Maiderren 7 urtetako lana lan handi horrek ez, emaitza oso polita izan dula. Eta, bai, festival desberdinetan ibili da, munduan zehar, sari bat edo beste ere jaso dugu, eta egia esan, bai kritikaldetik eta baita publikoaldetik, ba, oso erreakzio politak izan ditugu. Zinemira sailean orain, eta ondoren, zineklubetan, herriko kulturetxetan, non ikusiko dugu? Hori da asmoa, bai, hori da asmoa, eta ea estatuan ere oso mugatua, baina banaketa txikiren bat edo izan dezakela pentsatzen dugu. Bueno, bidea irekia dago behintzat. Bai, bai, Madrilean agian, Bartzelonan, eta bueno, batez ere garrantzitsuena da Euskal Herriko banaketa, ba hori, udazken partean hasiko gea herrietan. Horrelako uneak, zinemaldiak eta horretarako ere probestuko dituzue. Harreman sare hori zabaltzeko eta bai, bai. Eta baita zinemaldiak daukan oihartzuna ez dezagun aztu, ez? Hau oso plataforma ederra da, ba, ikusgarritasuna emateko proiektu bati, garrantzitsua. Bestelako kontu batzutaz ere arituko gara, lehenengo egunean Kristina Zoritak Perlak saileko gomendioak eman zizkigun, eta Zoritaren Pilpil film laburran ere zerikusia baduzu. Zer esan bai, ekoizlea naiz, eta oso proiektu politia, nik gidoia ikusi nun, irakurri nun momentuan, ba, izugarri gustatu zitzaidan, aktore apartak ditugu film laburrontan,
Miren Gaztañaga, Sara Kozar, Josean Bengoetxea, bai, oso kategoriako aktoreak dauzkagu. Aurreratzen aldugu zerbait? Bai, film labur honen inguruan? Ba, esango nuke, bueno, sinopsiak berak esaten duen bezala, gure euskaldunon obsesiotako bat hartzen dula aitzaki bezala, bai. Hau da janaria eta hori bat, esan duzu bat, gehiago ditugu. Eta sukaldea, bueno, obsesiotako bat hartzen du eta bueno, horren aitzakiarekin ba gure protagonistak gau nahiko surrealista bat pasatzen du. Eta noiz ikusiko dugu? Noiz estreinatzeko asmotan? Ba, filma estrenatu da, maiatzaren 10ean Indiako festival batean. Baina Indian ez gara izan izaskun. Ez, baina laizter ikusgai izango da Euskal Herrian, ze oraintxe atzo, izan ere, jakenerazi ziguten Eibarko Asier Arresti zinemaldian hartu dutela filma. Ongi. Edinburgon ere hartu dute, Edinburgoko zinemaldi batean. Eta beste euskal zinemaldi batean ere hartu dute, baina ezin dizut esan oraindik. Vale, badira ezin. Ze oraindik ez da publikatu. Esan ezin diren gauzak beti izaten dira eta hori da bat. Bai. Beste lan batean ere bazabiltza, Gaizkaranguren eta Lander Garrorekin batera, Intsumisioaren inguruko dokumental batean ere. Bai. Zer esan dezakegu honen inguruan? Ba, horren inguruan esan, ba, nik uste oso beharrezkoa den proiektu bat dela. Intsumituei esker gaur egun 18 urteko gizonek kasuenetan ez dute soldaduzkarik egin behar. Eta nik uste aitortza bat egin behar zaiela intsumitu hauei eta baita pixka bat ba, atzera begira txiki bat egin gaur egungo egoera ere ez delako bueno, oso ederra alde hortatik, ez? Badirudi, ba, bueno, momentuan daukagun panorama mundu mailan esango genduke, ba, bueno, eskuin muturreko bai. Tendentzia hori, ez? Horrek, bueno, oihartzun batzuk bueno, helarazten dizkigu, ba, garai hortako lengo pas, iragango beste ba, soldaduzka egitea adibidez, eta bai. Beste zea batzuk gogoratu aztezkigu ez. Eta arruma pixkat gure dokumentalarekin ikusten dut, ba, hori jarriko dela testu inguruan, eta polita izango da, ba, esan bezala, aitortza eta eskertza ematea intsumitu hau, ez? Eta bide batez, mugimentu honi, mugimentu, bai. Pakezale bat izan zen, eta arrakastatua izan zen. Eta bide batez ere, gure gaur egungo gazte horiek ezagutu dezaten, zein izan zen. Noski, ze, noski. Ez dute soldaduzka egiteko ez dituz, obligaziorik. Obligaziorik, baina agian ez dakite zergatik. Eta agian ez dakite, ez da zertzen soldaduzka egitea, hori da. Gazte askok ez dakite. Orduan ba, bueno, bai. Memoria historiko bai. Pixka bat egin, eta ba, zerbait grabatu genuen San Ferminetan, Iruñean, eta guain, ba, grabatzen jarraituko dugu, haber udazkenean bukatzen dugun, udazken negu partean, ongi. Eta ea datorren urterako ikusiko dugu. Ikusten dugun. Bai. Oso, ongi. Bestetik ere esan du Tinko Euskara Elkarteko komunikazio ardura duen bezala, bai. Hemen zinemaldian... Komunikazio... Bueno, denetari, ordezkari, utziko dugu ordezkari bezala. Bai, bai. Vale. Suposatzen dut zinemaldian bilera bat baino gehiago bai. Izan entzeritxula. Bai, bai. Fruiturik bilera hoietatik? Bai, esan, bai. Ni urtero egia esan zinemaldian bizefalika, nahiko bizefalika izaten naiz, daukat Izar Films alde batetik bai. Eta Tinko beste aldetik, eta oso gauza desberdinak egiten ditut, ze batekin saiatzen ez nire proiektua saltzen, eta bestearekin proiektuak erosten, orduan, bueno, zera hori daukagu. Eta Tinkoren kasuan, ba, bai, Europako banatzaileekin bilerak izaten ditut, eta aurten, espezifikoki zinea eta hezkuntza uztartzen duten hainbat ba, bueno, erakundeekin izan ditut bilera batzuk eta bai, ba, pixkat etorkizuneari begira, ez, panorama nola dagon eta VOD eta historioiek, ez?
ba pixkat ikasteko baita, bai. Ez? Hezkuntza aipatu duzu bitartean, bai. Eta bueno, programa ezberdinak egiten dituzue eta hoietako bada derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleei zuzendutako euskaraz azpidetzitako film bat programatu nahi duzuela. Bai, bai. Programatu dugu lehenengo aldia Tinkoren 25 urteko ibilbidean horrelako zerbait egin dugula, zegoen normalean filmak euskarara bikoiztuak edo jatorriz euskarazko euskara hizkuntza duten filmak banatzen ditugu eta programatzen ditugu, baina urten justu filmanekin test txiki bat egin nahi izan dugu. Filmak merezi duelako, aur transexual bati buruzkoa da eta gaia hain pilpilian dagoenez iruditu zaigu garrantzitsua eta horretaz gain oso film zoragarria da. Mm-hmm. Esperantza asko ematen duen film hoietakoa da eta iruditu zaigu oso aproposa ba gaztetxoei programatzea filma. Test bat egiteko helburua da orduan, gaur egungo gazte bai. Adin tarte horretan dauden gazteengan. Bai. Bai, pentsatu dugu, bueno, guk ez dugu bikoiztutako filmak baztertu nahi era bat, mm-hmm. noski. Baina hau ere eskaini aukera bat bezala eskaini nahi izan dugu. Bueno, batez ere gaur egungo aurrek eta gaztetxoak badutelako jatorrizko hizkuntzan ikusentzunezkoa kontsumitzeko ohitura, ez? Gure garaian zegoena, baina asko ez gehiago, bai. Gure garaian internet zegoen eta YouTube zegoen, bai. Eta orain bai. Orduan, ba, bueno, pixka bat saiatu gea hori ere gehitzen gure programazioari eta ikusiko dugu. Bueno, beti bezala hasieran proposatzen dituzun gauzak, ba, bueno, emaitza olakoa izaten dute. Bai. Ez du izugarrezko arrakasta izan, esan edo, izen ematen bai. Aldetik. Baina arrakasta bai ikusten dutenei asko gustatzen zaielako, ez? Mm-hmm. Eta hori material didaktiko batekin lagunduta dago, eta bueno, gure film guztiak bezala. Vale. Aipatu duzu, jatorrizko bertsioa, bikoizketa, hor eztabaida bat ere bada. Bai. Zure irakurketa honen inguruan? Ba, ni oso penatuta nao, oso penan. Justo atzo egon nintzen lankide batekin ontaz hitz egiten, eta... Nik uste dut, batez ere euskal zinea ere bizitzen ari den momentu goxo hau, ez? Bai. Gero ikusten duzu inguruan daukagun panorama, telebista aldetik batez ere, ez? Nola hain fikzio gutxi egiten den eta bikoizteari utzi zaion erabat, ez? Eta nahi horrek penatu egiten hau, ze azkenean, bueno, Euskal Herri honetan euki beharko genduke aukera berdina kontsumitzeko ikusentzunezko produktu bat gazteleraz eta euskeraz eta hori ez da ematen. Orduan ba nei gustatuko litzaidake beste politika batzuk egotea honen inguruan eta benetan esfortzu bat egitea eta inbertsio bat egotea ba film hauek bikoizketaren atzean izugarrizko industria dago. Bai. Jende asko bizi da horretaz. Aktoreak bai. Bizi dira hortaz, grabaketa estudioak, bai. Teknikariak eta bar eta bar. Eta penagarria da egoera honetan egotea. Zuk aipatu duzu telebistan bikoiztutako filmak ez ikustearen bueno, edo baztertuak izatearen kontua askotan aipatzen da ohitura falta, baina ohitura falta ez alda aitzaki merke bat esan dezagun. Bai. Ez? Bikoiztutako filmak ikusteko ohitura falta dagoela. Bikoizten hasi ginen orain dela urte asko. Orduan nik ustet ohitura ohitura faltagatik ez da, ze ez dakitu batzen zen Euskal Telebista sortu zenean, bai. Denok telebistari pegatuta bai. Egoten ginen, ba, ematen zituzten hainbat eta hainbat, bai telesail, animaziozko... Euskaraz gainera da euskagu ahotsak, bai. Ahotsak guk euskaraz noski, ditugu protagonista hoienak. Noski, bai. Eta hori, nik uste hori ere berrikusi behar dugula, ez zertzen garaiortan programatzen zena, hain ona claro. Zena,
eta gaur ez dena programatzen, ez? Eta agian hor egon daiteke gakoa, ez? Gauza interesgarriak programatzen baldin badituzu, euskeraz ikusiko dituzu. Bai, hori argi dago. Hori argi dago, bai, bai. Beste kontu bat, .coma websitea, zenolako esperientzia? Ba, ederra izan da. Errodea nahiko komplikatua izan genuen, gogorra, abuztuan filmatu genuen, oso segidan. Eta netzako, koizle bezala, nire lehenengo esperientzia izan zen webserie bat egiten. Oso berria, oso kontzeptu berria da, ez? Oraindik, oi bai ez gaudela, oraindik oituta. Claro. Oituko gara. Bai, nik uste bai ez eta gaina, bueno, badago gazte jendea, bai, zugarrizko irudimenarekin eta gauza freskoak eta gauza berriak proposatzen ditunak. Eta horri eutxi behar diogun ikustet, ez? Webseria.com izan da izugarrizko arrakasta. Bai. Ez dakite, bueno, ETB-en eman zuten, hasieran online eta gero telebistan eman zuten. Eta ez dakit, daturik ez dizkigute eman, ez dakit nola egin duen alde hortatik. Pentsatet zaila izango dela neurtzen, ze 10 minutu bakarrik dira talbakoitza. Mm-hmm. Baina kontutan hartuta irabazi dituen sari pila nazioartean, ba, emaitza hori ere emaitza oso ona, bai, bai. Izaskun, zinemaldian esan duzu lanpetuta zaudela, baina zinemaz gozatzeko aukerarik baduzu? Ba, egia esan, esan nahi dut momentu aske bezala, ez derrigortutakoa. Zinemaldian zehar esaten bai. Duzu? Ba, bida, ikusi ditut 4 film zinemaldian daudenak. Bueno, eguneko bat esan dezagun. Eguneko bat, bueno, justu bai. Baina dauzkat ostoguna eta ostirala blokeatuta filmak hortarako. Ikusteko. Bai. Bueno, gozatu ditzazu, baduzu beste 11.000 proiektu aipatu ditugu, baina bai. Seguro baduzula besterik aipatzeko? Bai. Badaukat justu nire lehenengo film luzea nik zuzentzen detena. Bai, 7 urte daramatzat proiektu horrekin eta ba, izan ditun arazoak batez ere, bueno, arazo izugarri pila izan ditugu proiektu honekin. Hori hona, omen da. Abai, ez dakit. Ez dakit. Arazoak aititzea. Ez dakit, ez dakit. Nela zezbi urten esan bazen, inbesteko arazoak izango nitula, ez dakit, sartuko nintzen saltxantan, baina, bueno. Ez dut sekula euki tentaziorik usteko, bertan bera usteko, justo kontrakoa beti izan dut olako egoskortasuna, ez dakit zer dan, ba, aurrera egiteko proiektuarekin, eta nik uste proiektu zoragarri eta beharrezkoa da. Da Londresen aurkitu genuen, bueno, Jogurina Borobarekin hasi nintzen, proiektu batekin, ba, generoa aztertzen pixka bat, eta hortik tiraka, ba, filmatzen hasi ginenean, ba, aurkitu genuen harri bitxi hau Londreseko dantzaleku bat, transgenero komunitatearen zat, eta ba, dokumentala horri buruz izango da, leku berezioni buruz, eta leku berezionetara joaten diren beste pertsona berezio batzuei buruz. Eta zuzendari, zer bai. Moduz? Bueno, kasu egiten aldi zute? Nei zuzentza asko gustatzen zait, baina zuzendari eta ekoizle batera izatea ez dut gomendatzen. Ez dut, beste bizefalia batu da hori. Eta Beste bat gehiago. Eta ez da sanoa, ez. Baina, bueno, horregatik ari hainbeste tardatzen proiektu honekin. Argia ikusiko du. Ba, ikusiko du, nik uste ea datorren urterako baita. Bueno, zinemaldia ondoren hasiko gara mutaketa lanetan. Eta ea ba, datorren urterako. Datorren urtean orduan zure izena leku batean baino gehiagotan ikusiko dugu. Bai, bueno, ez dakit ikusiko datorren urterako da, dena? Bai, datorren urterako, datorren urtea urte potola izango da, bai. Oso ongi. Mila esker Izaskun gurean izateagatik, plazer bat, eta gozatu. Alduzun heinean gozatu ere zinemaz, mila esker, bai? Mila esker. Bueno, Global in Progress egitasmoaren irabazlean orden, egun hauetan jakin araziko dute, baina iazko irabazlea Lituaniako Netatoma filma izan zen, eta film hau bihar estreinatuko dute zuzendari berriak sailean. Honen inguruko irudiak ikusiko ditugu eta jatorrizko bertsioan noski lituanieraz. Lošėjo kūrėjai pristato. Jonai, galėčiau jums užduoti asmeninį klausimą? O jūs visai nematote ir šiek tiek matote? Nieko nematau.
praleido? Matyt, tą patį, kai ir aš. Parodo stiklinį namą. Jame yra vyras ir moteris. Raudona ilga suknelė. Vyras nori išeiti. Bet moteris griebė jam už rankos ir susisuka į ją. Tada jis ją partempė atgal ir vėl bando išeiti. Ten apačioj plakatas kabo, rašyta tiesa jūs išlaisvė. Kas tai pasakė? Gerai, žiūrim. Kas pasakė? Jonas? Evangelistas. Graži mintis. Nu, ko tu esi išlaisvė? Vyriškasis tėvelė. Tiesa yra tokia. Nuo šiol man mokėsi 1000 eurų. Kas mėnesį. Jonas, ją mažai slipiai. Ando nedurnai. Mano dėdė gamina iškamšus. Jis sako, kad žvėlis. Kai jau čia pavojų visada bėga. Išskyrus du atvejus. Kai turi vaikų. Arba pavojų dėl patelės. Kur jos akis? Maloniai nustebinot, Jonai, žiūrėdamas jūsų pasirodymą, aš pamiršau jūsų negalę. Tas jau prisigėlino jūs grožio. Blėdžiau. Poezija, klausyk. Klausyk, čia yra Biblija, skaityk tarp eilučių. Ką tu matai? Kerštų ar tiesos? Vienas. Dainius Kazlauskas. Vienas. Darius Pavdžiūnas. Vienas. Paulina Daunenskaitė. Vienas. Liubomiras Laucevičius. Igno Jonino filmas. Nematoma. Kinuose nuo rugsėjo 20. Zinemaldian, tarteka, izaten dira aldarrikapenerako uneak. Atzo esate baterako, Juan Solanaren La Ola Berde filmaren estreinaldiaren harira, zapi berdez bete zen kursaleko kubo handia. Argentinan abortuaren legea onartu dadin, protesta koloretsua egin zuten eta babesa adierazi zieten despenalizazioaren alde borrokan ari diren emakume guzti hoiei. La Ola Berde filmak gai hori lantzen du eta Horizontes Latino sailean ari dira ematen egunotan. Gaur gauean, ETV-ko galan, Miguel Ángel Jiménez zuzendariaren Una ventana al mar filma estreinatuko dute. Eta gurekin dugu, protagonistetako bat, Gaizka Ugarte, kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Ja, estrenaldirako prest zaude edo nola? Bueno, gutxi gora bera, baina bueno, gogo askoekin ikusteko eta, bueno, ea jendea gozatzen duen. Hori da, Una ventana al mar esan dugu, Grezian girotutako maitasun historio bat kontatzen da bertan, ez da? Bai, bueno, historia Mariak, Emma Suarez egiten den pertsonaia, minbizia aurkitzen diote eta kimioterapia eta hori hartu baino lehen, mm-hmm. Bidai bat egiten du bere bilagunekin, ez? Eta berak bidaia luzatuko du eta antze aurkituko du giroa eta maitasuna eta bere bizitza aldatuko da, ez? Aha. Zuzara Emaren semearen papera egiten hori da, duena, hori da. Bai, nire pertsonaia ardurak, egin beharrak, moralak bai. Gidatzen du nire bizitza, ez? Eta nik ez dut nahi nire ama greziera jutea eta bere bilanoa, ez? Eta elkartze horrek, nire amarekin elkartze horrek, aldaketa izugarria edukiko du nire bizitzan eta bere bizitzan. Bien bizitzan eraginen du orduan. Grezian filmatu zenuten? Hori da. Irla batean? Bai, Niziro zila, Irla dago egoan, Turkia alboan parean dago. Irla oso txikia da, sumendi bat dauka, eta oso oso berezia, ez da bat ere turistikoa, Irla sumea, eta uste dut hor dago, bueno, bere edertasuna, ez? Eta uste dut baita
laguntzen du historia kontatzea, eta nire pertsonalki aktore lanean asko lagundu zidan, ez? Hori, irla horrek giro hori, ez? Uh-huh. Eta jendeak eta hori. Zu bertan, Gasteiztarra. Hori da. Ema Suarez ere bertan, baina Greziako aktorekin ere lanetan. Zer moduz Greziar aktorekin? Ba, Greziako jendea oso jatorrak dira. Bai, bai. Euskaldunak bezala orduan. Bai. Ondo moldatzen gean, bai. Bai, batez ere dago Akilas Karazisis. Emaren senarraren papera egiten duena, ez da? Ez, emaren... Bueno, senarra ez, bueno, barkatu. Maite mintzen den pertsonaren, gizonarena. Bai, gizonaren. Barkatu. Eta oso jatorra tipo normala eta oso gustora egon ginen lan egiten eta egoten, ez, bizitzen. Bai. Zeren, egon ginen hilabete bat, hor, niziro zen, eta... irla txikia denez, azkenean bizi egiten genuen. Eta ikasi zenuen grezieraz, edo ez? Pitxin bat. Abai, zerbait ere agurrak edo eskerrak. Agurrak eta eskaerak, batez ere. Bueno. Orain zinemaldian ikusiko dugu, Una ventana al mar, eta gero, areto komertzialetara, noiz iritsiko da, edo iritsiko da? Edo... Bai, uste dut daola printzipioz urtarrilan, uh-huh. Da, orain jungo da Tesalonikara, baita, festivalera, eta bueno, hor daude... Hasiko du ibilbidea, ez da? Hori da. Bestetik, telebistan ere ikusi zaitugu, 45 revoluciones eta las chicas del cable, bai. Zer moduzko esperientziak? Bueno, askoz desberdina, zen zinea eta hitz egiten ari garena, zen niziro zen jendea, beste esperientzia desberdina da. Telebista, adibidez, las chicas del cable, platoa handiak daude, bai. Erlojua begira... askotan, eta hortze zagoz lan egiten, baina erlojua hemen, atzean, eta oso desberdina, lan aldetikan oso desberdina da. Zineman mimatuagoa da dena. Bai, askoz gehiago, eta uste dut lanerako interesgarriagoa da, uste dut sakondo dezakezu gehiago. Orain eskuartean baduzu besterik, orain Madrilen eman dituzu urte asko eta orain Gasteizen zaudela esan dizu. Baduzu beste zerbait eskuartean? Ointxe nago Gasteizen antzeslan bat egiten, Labiga, eta el Festival Internacional de Teatro de Gasteizko festivalan, eta hortxe gaoz antzeslana eta bueno, hori. Batetik bestera mugitzen, ezta? Hori da. Eta zinemaldian gozatzen duzu? Ba, atzo etorri nintzen, eta afari ona, euki gendun, hasi que hoi. Eta gaur izanen dituzu elkarrizketa ezberdinak. Hori da, eta aukezpena izango da gabean, eta bihar jun behar naz ensaiatzera, hasi que, bueno, txikia izango da, baina... Sartu irten bat egin duzu orduan, zinemaldean. Hori da, osongi. Gaizka, zorterik onena datozen lan guztietan, aktore bezala, ez talako... Hain erreza, aktore lanetan aritzea, zortenik konena opa dizugu, bale? Mi esker. Atzoko solasaldian, Arkaitz Kano izan genuen gurekin, eta ikusi dituen filmen artean, gehien gustatu zaiona, oraingoz behintzat, Oke Arde filma aipatu zuen, Greziako herrixka batean gertatzen den istorioa, Perlak sailean ematen ari dira, eta Koldo Zuazua ekoizleak, pelikula horretan parte hartzen du, eta gu Koldorekin izan gara. Entzun ditzagun Koldoren hitzak. Kobaski Films hartu zen Oke Arde pelikulan, pelikula hasi baino lehen, prestakuntzan, gebilen, finantzak eta bilatzen eta bueno, deitu zidaten baita ere produkzio zuzendaritza burutzeko, jende nahiko gaztea zen, Galiziatik zetorren ekoitzetxeak, eta beraiekin bat egin du, jende jatorra eta nahiko langilea ziruditen, eta gero gainea zeukaten Oliver Laxeren proiektu bat. Oliver Laxe, baina Kanesen, bere bi pelikula aurrekoekin sarituta izan zen, bere zinabintzan etzako beraz interesgarria zen, eta bueno, sartzeko aukera izan nun, eta baietz esan nun. Lortu genuen IKaren finantzaketan neri esker, eta gero baita ere ETB sartu egin da pelikulan.
Kanesen egon ginen maiatzean, Antzartarregart sekzioan barruan, eta hango epai maiaren saria jaso genun. Ba, esperientzia ikaragarri izan zen, pasea oso oso berazi izan zen, Kaneseko palen pelikula bat aurkeztea, ba, nik uste dut momentu ba, bakarra dela zure bizitzan, ez? Eta niretzako izan zen momentu oso berezia, gaina pelikula asko gustatu zuen, zuen jendeari eta epai maiari noski. Orduan guretzako izan da ba, oso harro egoteko gauza bat, gaina Kanesetik eta gero nik uste dut pelikula festival guztietan egoten ari dela. Osea, nik egin dutean pelikuletatik festival gehienetan egon den pelikula da. Denetan. Osea, denetan, eh? Ba, pelikula areto komertzialetan aurkeztuko da urriak 11an. Egingo dugu estrenaldi bat igandean, ogeandan 29an Navia de Suarnan, Riskan. Navia de Suarna izan zen pixkat gure pelikula egin genuen tokia. Eta orduan horko jendea ba, pelikularen protagonista eta partaideak dira, bai asko lagundu ziguten pelikula egiteko, orduan da omenaldi bat egiten ditugu, jartzen dugu pantaila bat Herriko Plazan, eta hor estrenaldi ofiziala egingo dugu. Orain, egunero bezala jarraian bi bideo eskainiko dizkizuegu. Batetik, kanaldudek egiten duen zinetika atalarena, eta bestetik, bideokritikarena, gaurkoan Uxue Arzelusek egindakoa. Atxaldeon, zinetikaren saio untan, Santi Salvador soinu teknikarian ezagutzera joanen gira. Santi Salvadorek luzaz Venezuela eta Bilbo artean lan egindu eta euskal film anitzetan parte hartu du, izan Loreak, Handia edo lako film luze edo laburretan. Eta beraz joan engira bere lekukotasunaren entzutera. Beraz eguna, arratsaldeon Santi, Salvador, zu soinu teknikaria zira. Eta esaten aldi guzu, beraz zinemaldiko edizio honetan, zein euskal filmetan parte hartu duzun? Eskerrik asko, arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagaitik. Parte hartu dut pelikula hauetan La Trinchera Infinita, Agur Etxebesten, Elkano, Lehen Mundu Bira, Mateoren Ama, eta bai 70 Vinlandesen Koldo Serran egin dute zuzeneko soinua, bai. Oaztutan horrekan. Aspaldi. Ongi, eta guk beraz soinuaren lanbideak gaizki ezagutzen ditugu. Esan didazu bazela bai soinu hartzea zuzenezkoa, baina beste lanbide batzuk bat zirela zineman eta zuk zein egiten duzu edo bat baino gehiago? Bueno, nik egiten ditut hirurak, nik bereiztuko nituzke zuzeneko soinua, soinua grabatzearena, gero montaketa egitearena, eta gero nahasketak egiterako. Hor dago beste profesio bat, zango nuke. Hemen berez, ba, bueno, pertsona berak egiten du normalean montaketa eta nahasketak, baina berez, izan daiteke ezberdintasun bat, eta lanbide ezberdin bat. Bera, zuk parte hartu duzu Agur Etxebeste filman, hau ba Etxebesteren segida da, eta zuk zuretzat ze representatzen du hau ba Etxebeste filmak euskal zineman? Ni ustez, orain dela mala urte, hau ba Etxebestek izan zuen arrakasta takilan, batez ere, jende asko juntzala pelikula ikustea eta ezoizkoa zena, ba hor pixkat denok konturatu ginen pixkat zeukan etorkizuna, euskal zineak etorkizuna zeukala, euskera zindakoa. Eta, bueno, haber, orain Agur Etxebestekin ere hori konfirmatu dezakegun, baita ere, ba, jendea zinena duala eta gustora gainera.
Eta baduz emait urte orain lanbide honetan zabiltzala. Euskal zinemaren bilakaeran evoluzio bat ikusi duzu, zuk lan aukera gehiago aurkitzen badituzu ere bai? Bai, bai, nabarmentzen da eta bueno, ahaleginetan, denbora guztian kontatzen gara, ba ahaleginak egiten ari direla, ekoizleek, zuzendariek ere euskeraz idazteko eta hor gaude pixkanaka pixkanaka bideo bat irekitzen danak batera. Eta azken galdera bat, zein pelikula ikusi nahi duzun oraindik eta zein ikusi duzun eta gustatu zaitzun? Ba, hiruzpalau pelikula ikusi ditut. Emma ikusi nuen eta gustatu zitzaidan, Pablo Larrañena, txiletarra. Eta zein ikusi nahiko nuke, gaur enturatu naiz Joker pasatuko dutela eta bueno, kuriosia daukate ikusteko. Eta ez dakit alako besteren bat daukadan zerrandan nola apuntatuta. Piskat inprobisatzea gustatzen zait. Askotan ere sartzen naiz zinemara, ez da titulua, ez da zuzendaria nor den jakin barik eta nahiago dut sorpresa, ez? Piskat. Ez izan kondizionatuta, ba, informazio horrekin eta danak, zinea da, eta dana, ahal izango banu, dana ikusiko nuke, ez, baina, bueno, horregatik, denboraren arabera. Ongi, be, mil esker, Santi? Zuei, eskerrik asko. Nik hitz egin nahi bi pelikulari buruz, bata da Las Buenas Intenciones, zuzendari berriakekoa, eta bestea da Las Infanza Disadora, dala Zabaltegi eta Bakalera sailekoa. Las Buenas Intenciones Ana García Blayaren lehenengo luzemetraia da, eta kokatzen gaitu Argentinan, 80. hamarkadan, eta kontatzen du ba, Amandaren historioa, 10 urteko aurra da Amanda, eta kontatzen digu pixkat beraitarekin zer relazioa dakan. Historioa sortu zen zuzendaria beraren bizipenetatik, zebera beraita Javier García Blaya musikaria zen, eta pixka da kontatu nahi izan dugu bere haurtzaroa nolakoa izan zen. Horretarako sartu ditu etxean Super 8-on grabatutako bideoak sartu dizkigu, nahastuta ba, aktorekin beraiekin grabatutako bideoekin, etxean egindako bideoekin. Eta emaitza da ba, pixka bat familia desberdin baten historioa, hasiera batean badirudi ba, eta, bueno, aita desastre pixka bat da, kaosa dago bere inguruan, artista da, ez daka diru gehiegi, bizi da beti ba lagunek uzten dioten etxeren baten, eta ama eta aita bananduta daude, orduan kontatzen dugu pixka bat ze harremana duen Amandak berak aitarekin, eta ze ardurak hartu behar dituen Amandak bera aitak hartzen ez dituenak. Eta, bueno, irutuz zaidana da oso pelikula goxoa, oso familiarra eta oso etxekoa, eta umorearen bidez, musikaren bidez, eta elkarrekin dituzuna harremanekin ba egiten gaitu ba familia horren parte edo. Eta bigarren pelikula da Las Infants de Isadora, Damien Manivel zuzendariarena, zuzendari frantsesa, eta irabazi zuen zuzendari honaren saria Lokarnon. Abia puntua da Isadora Duncan dantzari ospetsuaren koreografia bat, Isadora Duncan hil zaizkion bi, bueno, seme eta alaba zena ibaian itota, eta erabakizuen egitea koreografia bat, ba, Mother izaneko koreografia bat, eta kontatzen du pixka bat historioa ama batek nola esamongo dion agur ba, bere semeari, eta nola lastantzen duen ba, azkeneko aldiz. Eta bi apuntu hori hartuta, ba, Damienek kontatu digu, hiru zatitan banatu du pelikula, eta kontatzen du ba, koreografiaren inguruan nola zerreman hartzen duten ba, hiru pertsonaia desberdinek. Hasiera batean badirudi bat dantza asko ikusiko dugula pelikulan, baina egia da pelikula osoa dantza bat koreografia bat izan liteke, hiru zatitan banatuko dantza koreografia bat, eta ikusten dituguna dira ba entxeguak, nola prestatzen diren dantzariak, baina ez dugu ikusten ba azkeneko emaitza hori edo. Eta alatare gustatu zaidana gehien bat izan da hori nola lortu duen ba filma bera dantza bat izatea oso dantza gutxi erakutsita, ez? Ba mugimendu guztiak tratatzen ditu dantza izango balira bezala. Eta kamera bera ere ba dantzan ibiltzen da.
Guztira eta iritsi gara gaurko saioko bukaerara. Solasaldira, Urtzi Urkizu gurekin daukagu dagoeneko, eta norekin etorri den Urtzi, ba, ez dakit? Ba, bai, gurekin gaur etorri da Sara Hernández, Irizar Sariko epaimaiko kidea da. Kaixo. Kaixo, bai, Sara. Gero horrez aparte, gauza asko ite dituzu, zinemarekin lotuta, Elias Kerejeta zineskolako ikaslea zara, zinea.eu satarian kritikak idazten dituzu aurten, kritika horiek Irutxuloko hitzan ere argitaratzen dira, eta gero ere Tabakalerako ikusentzunezko programazioan ere beste parte hartzen duzula, eta zinemaldian ere zeozer ere solasaldi batzuk edo proiezio batzuk orkesten ere bazabiltza. Tabakaleran beraz, ez dakit beste zerbait ere esan dezakezun, Sara? Hoxe, hoi gauza hoi eguzik gaina iziten zinemaldi honetan, eta oso guztua, egizan da. Ez dauka denbora gehiago. Ez, besterik egiteko ez du. Lo ere egin beharra, ez da? Sara, zer moduz ari zara zinemaldia bizitzen? Topera? Bai, topera, baina oso gustora, ze azkenen inoiz ez detola bizi zinemaldia, eta ikuspegi desberdin bada, eta oso gustora. Aurten, berak Urtzik esan bezala, epaimaikide zaitugu, bai. Privilegioak ere izanen dituzu. Bai, Eide... Edo mugak ere bai, ez bueno, dakit. Bai, eta Eide Rodriguezekin, idazlekin eta Peio Gutierrezekin, bai, hemen egon da daula. Bai, bai, egon zen gure artean. Ta oso gustora gabiltza, bai, privilegioa da, nahi ditugun film guztiak ikusi ditzakegula, dakagun txartelakin edonora sartu gaitezkela. Txartel gorrila, ez da, behira egin daukagu. Txartel gorria ikusten duen edonork esatetu, ai, epaimaikide. Bai, barrua. Eta ba, hoi gozada bat da. Egia da zaukagula denbora asko, ze badaukagu gure programa eta hori jarraitu behar dugu. Baina, bai, eta mugak, bueno, ezin gehala festetajun. Ara? Zerzenen ezin gehagon harremanetan filmen zuzendariekin. Ara? Eta hor duen hori oso serio hartu dugu baita, eta... Osea, que epaimaikide, bueno, zuek serio ez zaretan. Bai. Zuen lana eginen duze. Hasieratik hartu genuen erabakia filmako itzan ondoren geldituko ginala, eta hola ez tabaidatuko genula. Ez bukaerar arte utzi, ze bukaeran bazkari badakagu, erabaki hartzeko, baina... Hori ere privilegioa da. Bai, egia. Eta hola, orduan pixkanaka, bai, gea, hori ez tabaidatzen, ze ez gaude danatan ados, haungen... Bai, hasieran erabaki genuen iriz... bide batzu jarraituko genitula eta ezin ditut esan, baina hoe jarraitzen gabiltza eta holaxe. Aipatu du aurkezle lanetan ere bazabiltzela Zabaltegi bai. Tabakalera sailean. Bai, hori hasieratik aurreko usitanekan, ze hori Tabakaleran lan eginda, ba gure artean, taldearen artean banatzen ditugu Zabaltegi Tabakalerako emanaldiak eta atzo izanun bat, VR Play aurkeztuko dut eta solasaldia ingoet eta gero Giraf azkeneko egunen. Eta oso kontentu. Aspertzeko demurek, ez daukazu. Ez. Gero faltan botako ez, zinemaldia. Bai, baina, klaro, gero Sara, zinemaldia bukatzen denean kritikekin jarraituko duzu, eta zemo zabiltza bai. Zineako kritika horiek eta idazten, ba, gustora? Gustora, baina egia da, claro, Irizar Sariko epaimaikide izan da, ez zinditututela zine euskaldun eko film askoren kritikak egin, orduan Inez, Maialen eta Iruron artean banatu ditugu, eta nik Kimuakena egingo dut, eta baita ba, Mai Barberrena ez dala sari hortanko hautagai, eta horrela gabiltza. Konturatu naiz, Kurtxalen badarela ordenagailu batzuk. Bai? Orduan, tartea aurkitzen detenen horrea jetxi, eta... Tarte guztia probesten ditu, neska langilea dugu Urtzi. Dai. Hombre, egia da, kursala oso ondo dagoela hortako, zet dana dago hemen, pelikulak, ordenagailuak, kafea, orduan... Urtzi, zuk tartea izan duzu, baino bestara joateko. Atzo egon zinen Euskal Zinemaren galan. Ez hori bakarrik. Horren aurretik, Zine Euskadiren koktelean egon nintzen, eta galaren ostean, Bataplaneko Euskal Zinemako festan ere bai. Zuk bai ez duzula denbora galtzen. Ze aurreratu diezagukezu, a ber, zer gertatu zen? Euskal Zinemaren galan... Bai, zerbait ere badu. Txepelara. Bai. Txepelarari eman zieten Zinemira saria, eta sekulakoa bota zitun. Bai? Bai. Oso aldarrikatzaile agertu zen, kamiseta soinan zer emana zen kaleratzeak estop, Gipuzkoako estop kaleratzeak taldearena, eta xingola horia ere bai, aipatu zituen Kataluniako presoak, aipatu zituen euskal presoak haien senideak ez direla jonbeharrain urruti gertukoak bisitatzea, baizik eta jonberko lukete autobusean edo metroan gertu, eta horrez gain, aipatu zituen beste hainbat kontu, bere bizitzarekin lotuta, zinemarekin lotuta, eta, bueno,
esan behar da, Lara Madrilen jaioa dela, Madrildarra dela, badu Nafar bai, sendia baita ere, baina gontzan Alemanian, gero eta kontatu zuen nola eta politiko militarren egontzan sartuta, eta bueno, bizitza bueno, oso intensoa, eta gero zineman bizi izan duena, ba, Aupetxe beste askok ez dute jakingo, baina Txepe Lara ere ekoizleetako bat izan zen, bai. Eta ari esker egin zuten Aupetxe beste, eta zentzua handia zuen, gero Asier Altunak eta Telmosnalek haiek eman zioten saria Txepe Larari. Gero, kontatuko izue baita ere, nola festa hortan egon nintzen, bai. Bataplanekoan, bai. Gerturatu nintzaion, parean topatu nun, Txepe Lara zoriondu nun, diskursoagatik, ez dakit nola, saria, gutxitan gertatuko zait, sariagatik baino zoriondu nun diskursoagatik. Eta hark, mantzian papertxo bat, eta papertxo horretan, ari zana banatzen, da bere urrengo proiektua dela film labur bat, etxetik kaleratzen dituzten aurren inguruan. Da, da historio bat, zazpi urteko mutil batena, ba, bere urte betetze festa duna, baina etxera iristen denean, ba, aidea justu ba, desauziatzen etxetik kaleratzen. Eta hori pixka bukatzeko edo, ba, crowdfunding kampaina bat martxan jarri du, eta saria jasotzerakoan ere, nahi digarri entzitzaen ikuste lehenengo aldia dela, zinemira saria jasotzen zun batek, egin zuela nolabaiteko aldarria hori, ez bakarrik aldarrikapen guztia, baizik eta crowdfunding kampaina bat, korto bat egiteko, ba, hoxe, kontu horiek eta gehiago esan zitun. Probestuzun unea, orduan, bakoitzari esan beharrekoak esateko, ezta? Bai, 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 eta Franco nola agertzen dan pelikula batean aipatu zuen, Melito Manzanas agian telesari batean nola zalduko dan, bota zitun perla asko. Perla asko. Beste bitxikiriren bat izanen duzu urtzi, zuk beti dauzkazu kontatzeko. Ah, ba, bai, beira, telebista saio ezagun bateko zuzendariak bai? Kontatu zidan adios, bere bikotekidea dala oso zalea zure programatena, Iribaratzean 11an aurkezten duzun programakoa. Hori esan zian. A ber, berriro, telebista saio ezagun bateko zuzendariak kontatu zian bai? Bere bikotekidea beti egoten dela ikusten Iribaratzean zuk 11an aurkezten duzun programa. Ez dakit nor den, baina eskertzen, zuk esaiozu, orduan zuzendari horri eskertzen dudala pila bat. Ni saiatzen naiz aldudan oberen egiten behintzat. Eskerrik asko urtzi, holako bitxikeriak ekartzeatik. Bueno, ba, egon ziren gehiago, baina beste egun baterako utziko ditugu eta sarari galdetuko diogu, bueno, urrengo egunak eta zinemaldiaren bukaera nola espero dun. Ba, hori jarraituko dugu pelikulak ikusten eta erabakia nola hartzen pentsatzen eta eztabaidatzen. Eta penekin egia da ja erdia pasa degula. Ordu nuain aprobetxatzea aldan guztia eta baita gustatuko litzaidake epaimaikide bezala gauden sailetik kanpoko beste film batzuk ikustea. Ze azkenen kritikari bezala hauek gero estreinatu egiten dira. Orduan hemen ikusi baditzakezu ba bazoaz gero prestatzen etorriko dana. Eta holaxe. Ni beste galdera bat baitare. Bai. Zine eskolan urrengo urtea nola ze aurreikuspen dago kurtso berrirako? Ba, bueno, ez hau zeitugu, ja, ikasle berriak, ze zinemaldi hontan hasi dira, eta orduan zinemaldia baino leno elkarrezagutu ginean, eta guztio gare akreditatuak zinemaldian pelikulak ikusteko eta abar. Eta ez dakit zerbaitetan aldatuko da, egia da EHU sartu dela, eta guain arte ezan unibertsitate posgrado ofizial bat hauain bada, horrek ezakit zer eginik, oza... Nola eraginen duen, ez da? Hori da, baino nik espero dut berdin jarraitzea, ze egia esan da, da eskola bat oso berezia. Bueno, ez dago lako zine eskolari, komisariotzako espezialidade badakana, artxibokoa, baita sorkuntzakoa, hori egia da normalena dela. Eta guztiak dare erlazionatuta eta gu ikasleon artean baita erlazionatua. Artxiboko batek film bat egiten du, besteak ezakit zer. Eta gero dakan bertutea da nun dagoen kokatuta. Ze azkenen daukazu harreman zuzena zinemaldiarekin, tabakalerarekin, daula urteko programazio oso bat, Donostia kulturarekin, filmategiarekin, dagola eraikin berberan eta praktikak guztietan egin ditzakezu. Guztiak jesten dira klase matera, gero irakasle gehienak aste beterako datoz, eta irakasle internazional asko daude, zinemaldiko zuzendariak eta abar, orduan nik uste hori oso ondo dagoela eta kontaktu asko egiten dituzula, eta azkenen zineman hori oso garrantzitsua da. Orduan,
epaimaikide izatea privilegio bat baldin bada, bertan Elias Kerejeta eskolan egoteare privilegio bat da, Donostian kokatua dagoena. Bueno, saioa bukatu behar dugu, eta bukatuko dugu beti egiten dugun bezala, film baten irudiekin utziko zaituztegu. Gaurkoan, Sorry We Missed You izanen da, Perlak sailean ematen ari direna, eta film honen irudiak ditugu. Bihar gehiago, ez utxik egin, aio! You name it, I've done it. Concreting, plumbing. Is that you too? I've done it all. There's always someone on your back, isn't there? Come on, we've got time to make up, let's go. I'd rather work on my own now and be my own boss. Let's just get a few things straight at the start though, shall we? Hi, Rosie. Wake up. Dad will go mental if you miss school again. No, if you don't move, then you're gonna get a ticket. Oh, Rosie. Yeah, you know, but you don't work for us, you work with us. So you have a contract to get paid for the visits? Scully. Yes! They track every parcel, don't they? Even if you put one in the garden shed, they know where it lands. Fucking hell! The dog round there with massive teeth, I think it stuck the trunk out of my arse. This decides who lives and who dies. You said it's for Mr. Campbell. Robert, not. They don't get paid till they get delivered. Been on the train tracks and the roofs. Otherwise, you're just gonna end up like. Well, what did you? I never thought it'd be this difficult. This is another £100 fine and a sanction. It's my night with my family. It's a no. I'm not doing it. And I'm telling you now, nobody messes with my family. Thanks for the great day. Must have your own destiny, Ricky. You up for that? Yeah. Vindaloo, gotta be hard to take this stuff, do you know what I mean? So, all right then. Rockwell now.